Martxelo. Arratsaldeon, da ongi etorri. Arratsaldeon. Oso goitik hasi zate, ez? Goitik hasi gara? Garrantzitsua euskararitzat eta ez. Bai. Bueno, garrantzitsua, nik beste galdera bat egingo dizut. Tertulietan ibiltzen zaretenak, iritzi emaileak zaretenak, zer zarete gaur egun? Bestelako influencer batzuk? Ez, bueno, bada hitz bat, desiente gorratan zaitu nik orain zauduen. Streamerrak eta influencer da hitz hori, baina ez, guk iritzen ematen dugu. Gustoka dunak gustoko hartuko du, eta gustoka ez dunak ez du gustoka hartuko, baina, bueno, ondo. Nik ondo pasatze dut tertuliatan. Baina eragina badaukazu, Ez dakit influencer bat bezala, ez? Baina eragina badaukazu, zuen iritziak. Ez dut uste mundua gelditu denik. Bosgarailu handia daukazu, Bosgarailu bai, ez dakit ondo erabiltzen du, baina, bueno, nik ondo pasatzen dut, eta orduan motibagarri da. Eta guk ere bai entzuten euskarazko egunkari bakarra dugu berria, Martxelo. Zer gara, Galiako herri bakarra mundu globalizatu honetan? Bueno, ez dakit, gure herri honen merita handia, 3 milioi herritar gara, eta ez da egongo matiztun izango gehan. Bueno, segun hizkuntz politikako arduradunak, segun ze humorekin jekitzen dien, izan gaitezke 8 milioi euskaldun, milioi bat euskaldun, nola? Estaturi gabeko hizkuntzetan, ez da katalanaz aparte, katalanak badu estatu bat Andorran, baina katalanaz aparte ez da egongo beste hizkuntzat munduan hau daukanik, edo berria, argia, euskal irratia, unibertsitateak, dauzkanik. Baukau kualitatiboki aurrapen handiak ditugu ikaragarriak azkeneko garritan urtauetan. Gaur ezautu ditugu kale neurketaren datuak. Bai, horri buruz ere hitz egingo dugu, bai. Orduan, kuantitatiboki ez gabiltza ondo, mantxo goaz, baina kualitatiboki euskarak 50 urtauetan eman ditu jauzi batzuk ikaragarriak. Gaur egun zuek egin dezakezue genetikari buruzko eztabaida bat genetistekin. Eta ETB euskal korresponsalak gerratan, eta gu joaten garazekin nuko atzuzkundetara, eta besteak baita. Eta zergatik da garrantzitsua, Martxelo, hori guztia edukitzea zure kasuan berria bezalako euskarazko egunkari bat edukitzea zergatik da garrantzitsua? Bueno, herri bat gara eta kazetaritza gustatzen zaigu, eta bi aukera daukagu edo hiru, frantsesez, gazteleraz, euskaraz eta guk euskaraz egiten dugu. Askotan esaten da ez, askotan insistitzen da, euskarazko komunikabideak euskara normalizatzeko, gu gara informazio egiteko tresna bat. Euskaraz egiten dugu berezkoa delako, berez zatatzen zegulako, eta hau asko pentsatu berri zerretek euskaraz egin. Eta gero, normalizatzen bada euskara oso ondo, baina gu berezik gaude informazio emateko. Zuek zaudete Balskalondoko magazin egiteko, edo Txaldeko magazin egiteko, eta gero euskaraz egiten zuen, berezkoa delako, sortzen zaizulako, Intzen ezakete beste hizkuntza batzu, eta baina autu bat induzue. Baina, helburua da normalizatzea, ez da gine pixkat, haundi datozkite hitz horiek, ez? Eta ze osasun... Guk kazetaritza egiten dugu, eta gustatzen zaigu. Modu pasional batez, eta gustu. Eta euskarazko edabideak, ze osasun daukagu, Martxelo? Ungi ari gara, ondo gaude? Bueno... Garai berrietara egokitzen ongi ari gara? Euskal Herritik kanpoko komunikabideetako ekin nagoenean beti esaten diet, azkeneko urtauetako krisiarekin esaten diet, ongi etorri igulgera. Gu igulura. Bizitza oso maki igulu baten sartuta, ez? Euskarazko komunikabideak, orduan goituta gaude hotza datorrenean hotza pasatzen, ez? Baina, ondo, bide bat egiten egean, lezan du, bezala herri txiki bat geha, orduan gure herriaren neurriko komunikabideatzu dauzkagu, ondo egea lanen, ondo, beti da ozerro betua eta gontzako beto egiteko, ez? Baina, lehen esan dudana, euskarazko komunikabideak gaur daude munduko herri nagusietako hauteskundetan, gaude gerratan, gaude prozesoetan, gaude, ETBek izan ditu bere berri emaileak Ukrainian eta Ukraineko mugan, guk izan ditugu, Eskozian, Eslovakian da Polonian, Magoia eta Idurre, eta unberetan Kongon gerenko ez dekazaria, eta gero Korsikara. Baina garai berrietara ongi ari gara egokitzen? Bai, orokorrean bai, uste dute aukeraz balen banago, interneten euskarak daukan presentzia eta produzioa handiago da munduko zerrenda hartan hiztun kopurari daukien baino. Hobeto kokatuta gaude sailkapen horretan edukien tamainan hiztunen kopuruan jerarkian baino. Eta uste dute gaur egun euskal inteligentziaren zati handi batek, Euskal Herriko inteligentzia zati handi bat euskara ziten da.
Zuk uste duzu, plataforma digitaletan eta baukagula nahiko toki? Ez, nahiko ez, aikialako... Netflix eta bestelakoetan eta lako kontuetan? Ez, aikialako borrokan. Lehen nik ez dut nun hegoaldean espainola bat, espainola bi, eta gero Donostiako ingurortako hartzen zuten, ziparralden hartzen dutena, Frantziako ez. Eta gero ETV bat etorri zen. Torun kompetentzia txikiago zen. Gero zen ETV bi atzeko atetik sartu zen, gero elefantea bezala, baina atzeko atetik sartu zen ETV bi. Gero elefantea bezala dabil, ez? Bueno, dabil, zen eta aurra kontukin dabil. Eta gero torri dira, egun telebista, ez? Euskara ez hazi telebisten plataformetan gaztelera ziden bezala. Hoi horrela da. Eta horren borrokain behar dugu, Netflixen euskara sartzeko, ez? Baina ne uste gure borroka ondo da, Netflixen da plataformetan sartzen, gure borroka da gure produziotan. Ni joaten ezerean antzerkia ikustea Donostia, eta ikusten dueran Donostiako antzokizarra beteta, esaten diot jendeari eta gero aktoreak saludatza joaten ezerean, gure Netflix hau da. Eta gure Netflix da Bek da gure Netflix, personekin beteta. Eta hoi da gure Netflix, guk hor borrokatu behar dugu. Gero gainera produktu horiek jartzen baitugu plataforma ditan, oso ondo. Baina gure Netflix, eta oso ondo iruditzen zaite euskararen borroka hori dezala inor gaizki ulertu. Plataforma ditan euskararen aldeko borroka hori, baina gure Netflixa, gure produktorea, gure aktorea, gure gidoilaria, gure zerbitzu tekniko hauek, hor daude. Antzokizarra, Beken bersolariekin. Zuzenekoetan eta bestela. Dagoenean euskarazko filma bat, antzerkia, kantaldi bat dagoenean eta jaialdi bat eta betetzen denean. Hoi da gure Netflix. Erakuslei honena hori xe da. Guk borrokatu behar dugu, ezin dugu borrokatu Martin Scorsesekin. Guk arratsaldero hemen borrokatzen dugu bi batzuekin. Ondo gainera, ondo gainera. Guk galdetu hori galdetu nahi genizun. Eta garrantzitsua guretzat hauen Maialen, ikusten duzu bi batzuek eta hala balin bada... Ordu txarra da. Ordu txarra da. Nik lan iten dut, ez du ematen. Bat ikusiko zen. Nik lan iten dut, Baina pixkat, noiz baitzarbait ikusiko zenuen. ikusiko zenuen. Ez, Oso ordu txarra da. Beraz, ezin diogu urrengo galdera egin. Ja, zer moduz. Zer moduz ari garen. Ondo, badakitelako audientzia naukazuela, hori badakit, urtan eno badakit, audientzia naukazuela. Euskara zaitzate eta oso audientzia hona daukazue. Beraz, iraun dezala urte askota, baina oso ordu txarra da kazeteri bat entzat. Martxelo, hau galdetzen dizugu ze, zuk zeuk, arratsaldeko magazin bat aurkeztu zenuen, oso okerrez baldin magaude, zuzendu zenuen, euskarazko lehenbizikoa gogoratuko dugu, egunean giro, irudia ditugu, ikus ezagun, egunean giro. Arratsaldeon. Saio berri bat aurkeztean, beti arazo berdina izaten dugu hontan gabiltzanok. Nola adierazi hainbat eta hainbat atal dituen programa berri bat. Korresponsal berezi bezala ere jardun da, Kubaiteko gerran adibidez, kurdoen deserrian, zuek nahi dituzuen dudak, beti ere osasunarekin, gaixoaldiekin eta gauzoiekin lotua daudenak. Normaletanak esaten dute, ez da? Ni ez naiz arrazista, baina, ez da? Bai, naiz, baina naiz, ez da? Ia, inguruan ikutzen duen edo ez. Bueno, badirudik gaur ekonomiarekin, zerikusia duten zenbait gai badauzkagula, entzat ez da, nagusi horrela iluntzen. Bueno, Martxelo, haze garaiak, ez da, haze kontuak, haze gaiak, denetarik egiten zenuten. Bai, bueno, Joseba gainera, euskara elegantean esan da, nora nahiko auto bat zen. Zuke bai, zen eta lako magazin bat, ikarrarezko eskola bat, hemen denetatik egiten da, era guztietako jendea egiten duzu elkarrezketa, edo zen gai, zer gertatzen bada larri konexioa sartuko zate zuzenen gertatu den zerrekin. Eta nukan talde bikain bat, nukan Peñarikan, Begoñatil, eta, bueno, gero zurazki orduntxe hasi zenak telebistan, da gero inzutera ibilbide handi bat egin dutena, ez? Eta orduan talde bikain badaukazunean, gauzak egitea oso da. Azken batean zuzenderiak egin behar duena ez molestatu, asko. Eta eman bizpairu irizpide eta utzi jendeari lan egiten eta... Agindu ere, bai. Bueno, ez da egit. Konbentzitu, seduzitu, agintzea ez da, agintzea seinale txarra da. Seduzitu, hori izango da. Agintzea txarra da. Martxelo, gure lantaldeak internet du, gainera oso gaztea ditugu, gurekin internet du lan tresnazuek telefonoa izango zenuten, pentsatzen dugu. Bai. Baliabidek asko aldatu dira, ez da? Bai, eta gainera telefonoa etxen arrabatu gartzen jendea. Telefono ondo izan barra. Ez, guk orduan ez genukan moikorrek, ez? Moikorrak nik ezautu nituen moikorrak iurretan, olako zapata kaja baten zauteko, gaina orduan telefono ditu behar zenun eta etxera ditu behar zenun jendeari. Arrapatu egin behar zenun etxean. Orain jendea arrapatzen duzu, orain ez duzu etxera ditzen bali baduzu gainera izango da seinale ordu txar bada,
ez duzu etxera iz, baina orduan modu bakarra jende asko harrapatzeko zen gauean harrapatzea, ze ehunez jendeak kalean zegoen, eskuko telefono hori gabe orduan, baina, bueno, orduan gauza egiten ziren. Ez horrengo gaztei esan bartzai egon dela garai Zein bat. zan zuen Wikipedia do? Etzion, Hori ba, eta nondik epatzen zenuten informazioa do? egunkarietatik. Egia, Ez dut itxurri nagusia egunkari zela, egunkarietan, eta gero informatibok ikusi, telebista ikusi, eta... Olakoak. Bai, etzion, gaur egun dena dago sarean eta Hori da, informazio guztia, eta bai orduan zaila izango zen. Baina egiten ziren gauzak orain ez zaila dira, ez? Orain izango dira bere konplexutasunak eta, bueno, oraingo baliabide teknologiko hauek ematen zut aukera ambizioso egiteko eta gauza gehiago egiteko, eta ez, izateko hobeto dokumentatzeko, baina... Dagoenarekin moldatu egin behar, zuzendari lanak aipatu ditugu, kasu horretan egunean giro saioan, aurkezle ere bai, Babel saioa aurkeztu zenuen. Nola gogoratzen dituzu, garaiaiek? Nei ez zitzaidan gustatzen aurkeztea. Ez, Eta gustatuko zaizu zure burua ikustea? Ikusiko ditugu irudi batzuk? Bai? Hauxe da, Martxelo, Babel Gare hartako saioa. traje haiekin da. Gabon eta ongietorriak Babelera. Solasa eta alaitasuna ditugu helburu. Zuek lehendik ezaguna zaretez, da? Espalditik, bai. Nondi etor zuen adizkietasun hori edo nola egin zeruten topo elkar aurreneko aldiz? Ez dakit, naiz gogoratzen. Praile guzti egin beharreko galdera ezinbesteko, ez? Ez dago praile eta praile hoi asko euskal kulturan? Gehiago, balego. Belarro, honekin ja, Orain txari batuko da. bai, uste dugu, ja lasaituko egingo dela. Zer zenbiltan, Pedro, dominatu ezinik tximinua. Larri dori, izakua larri. Bai, bera behago zaurdurik. Gabon da ongietorriak Babeleko azken saioa. Gaurkoan, agur eta espeida berezia apartu izugu, naiz eta asko astartu gustatu bezala. zaigu. Gure zuzendariaren eskatu behar diogu nahi dugula tximino bat, llama bat, Zaldi bat, Herrien asko daude tximinok, ez duz oso urrutia joan beharrik tximinok. Hori zeuro. Animaliak ere bai, Bianketako gaina. Arreta deitzen hauena da, serio xamar, Horre, aurkezten da, serio xamar zure burua agertzen zenun da. Ez du noda pasatzen. Ez? Ez, eta alegintzen zen gure Asier Etxeberria Alaitzen pixkat, dago lekuan dagoela irrifartxu, baina gure Asier Etxeberria saetzen zen ibizkate destensionatzen, baina ez du noda pasatzen, ez du noda ikusten ere burua, sufritu egiten honen hori transmititu egiten da. Eta kamara eta zuen harteko harremana bi norabideko harreman bada. Zu kamara maitu behar duzu eta kamarak zu maite behar zaitu, orduan. Eta nik ez duen kamara maite eta uste torren ondorioz kamarak ez dindu asko maite, orduan olako harremanetan. Nik uste zaiten antolatzea. Egonean giro bezalako talde bat antolatu eta hori bai. Hor ondo pasatzen nun, da orain bai ondo pasatzen dut, egunkaria nire lankide bikainekin antolatzen, baina aurkezten ez. Martxelo, argi dago prentsa idatzia bai maite duzula. Otsailaren 19an, dagoeneko urte asko, beteko dira... Otsailea, markatu, otsailean 19 urte bete dira egunkaria itxizela. Zauri hori izteko zenbat denbora behar da, zure kasuan? Bueno, bakoitzarena da. Nahi tokatzen zaitu orain esatea zauri ez dela segulan izten, baina ez da nire kasua izan. Eta baditut auzikide batzuk asko sufritu zutenak, asko ikaragarri. Juan Marik eta asko sufritzen zuten, baina ez da nire kasua ni epaiketan eukan eta abogatuak gogoratu behar ziren. Aizu Martxelo, epaiketa daukazu 3 hilabete barru eta 14 urteko kartzela zigorraskara daukazu. Prestatuko aldeo epaiketa edo laibili behar dugu bete, ez? Ez da nire kasua ez da izan, ez duelako ondorio izan, baina inguruan asko ikusu sufritzen da orduan. Gure gatazka honetan asko sufritu duen jendearekiko errespetuz, baina izaerangatik, eta ez da izaera borondatezko bat, ez da prestatu dudalako nire burua, mani baukat inkonsientetik desiente daukat, ez, gauza hauetan. Orduan, baukat autodefensa bat, ez da landua, ez da berezkoa, daukat autodefensa bat, olakoak ignoratzeko gauza bat, ez. Orduan, ez dut frivolizatu nahi, ez dut esan nahi sufritzen ez denik, ez, baina sufritzen duzu asko ikusita zure inguruko jendea sufritzen zu batik. Eta ikusten dut zuzenan, zure lankideak neharrez, itxizutenean, da hori ez. Baude irudi batzuk oso gorratienak egunkari hauzian, beste hauzi guztietan bezala ez. Baina ni ez nintzen goatzen epaketa neukanik ez banu notaz zitzaiten, ez?
Baina hori da, ez da landutako gauza bat. Autodefensa bizkat, ez? Autodefensa bizkat. Bai, inkonsiente bada. Eta abogatu batek zaten, Martxelo, 3 hilabete falta dira, eta daukazu 10 urteko kartzela zigorra, prestatu beharko du epaiketa edo ibili behar du beti, ferinfaran ibiliko zaretei. Eta garrantzitsua da kontatzea, ez da gauza horiek lau izetara kontatzea. Adibidez, bideo horretan, antzerki obra bat, Sisiforen paperak estreinatu zen, ibili da batera eta bestera, hor dabil. Zer iruditu zaizu? Ongi islatzen du gertatutakoa, Martxelo? Lan bikaina. Ez da erraza, Lan bikaina. Bueno, euskal antzerkian zorionez lan bikaina asko dira, baina lan bikaina zuen. Arkaizkan horien gidoia, guk arkaizkan hori kontatu genizkion guztiak, bat ipani kontatu genizkion guztiak horiek nola eraman ditun taula gainera, antzezle talde bikain bat, zuzendaritza bat, produktora bat oso lan hona. Da gainera haien kauzindakoa, ez da gure kauzindakoa, baina epaiketa hau Madriden, barkatu, antzez lan hau Madriden ikusi zuen, gu epaitu gintuzten, 3 epailetatik bik. Bai, Bai. Gaztelera zaman zuten Madriden. Eta bik, epaitu gintuztenetatik bik. Eta gero Auzitegiko Nazionalako beste epaile pare batek bai. Eta bi horietako batek bere izarangatik esan zuen, bueno, ondo dago, baina, bueno. Eta beste batek, borrako parrafoat bidalizean, antzerki kritiko batek erabiliko zuken estiloarekin dauri bikainetik gora jarrita. Eta gu epaitu ez gintuztenetako beste batek bai. Epaile beraiek, gu epaitu gintuztenak, epaitu eta solitu gintuztenak. Lan bikaina egin zuten, oso ona, eta nik daukaten pena da, ja pixkatea katalogotik kanpo daula ja obra. Ze bere aktore asko dira, estenategia ere oso handia da, eta orduan herri txikitan eramaten zaila, eta ematen egiten pena da, lan bikain bat dutela, eta orduan ez dakit zenbat saio izango zituen, 15-20 izakit. Baina lan bikaina, eta nire kasuan nire papera egiten duenaren lana ere harrakoa da, eta nik batzen nahiz Arkaizkanok galdetu ziala, prestatzen nahi ziela, ze euskal aktore ikusten duzu zure papera hil lezakena, eta zanion Tolosako gauza hauek zate ditun ton hortan. Ez da Euskal Herrian ere papera hil lezaken aktore. Bueno, bilatuko dugu bat. Hor usten dut, Bilatuko dugu bat, eta bilatu zuen, bikaina.